Batzuetan, orratzaren begitik begiratzen dugu errealitatea. Beste batzuetan, ateko sarraiaren zulotik. Gutxi batzuetan, leiho eta ateetatik. Eta bakar batzuetan, zeru ertzaren mugen gainetik. Begira ditzagun Erromako esklaboak, dena guztiona dela aldarrikatu zuten Erdiaroko nekazariak. Begira ditzagun aurreneko grafitigileak, euskaraz idatzi zuten lehenengo kazetariak. Ilegalak ez direla adierazten duten herritarrak. Gitarra bati lehen notak atera dizkion neskatoa, Gernikako langile greba egin zuten txisperuak. Mugimendua, sortzeko eta eraldatzeko behar izana, beti egonda hor. Orain dela 20, 100, 500 urte. Horiek guztiak izan nahi dugu gaur. Ingurua eraldatzeko asmoz, geldirik egon beharrean, dagokiena eskuratzeko pausoak eman dituzten herritarrak, mendeetan zehar antolatu den jendea, zutunik eta izarturik dagoen jendea, bere orainaren jabe diren pertsonak. Begira ditzagun gazte haiek, zelan gurutzatu zuten trenbidea 2005ko abenduaren 24 hartan, zelan batu zitzaizkien beste asko guztien artean Astra proiektua zirriborratzeko, zelan entzun zuten behin baino gehiagotan ezetz, ezinezkoa dela, zelan erratu ziren hainbestetan, zelan egin zituzten 1-2-3 kilometro autogestioaren bidean, zelan bihurtu zuten heriotzaren fabrika bizitzaren fabrika, zelan okupatu behar izan zuten 3 aldiz, zelan ikasi zuten bidea dela helburua baino garrantzitsuagoa, zelan begiratu zioten ezinezkoari zeru ertzaren mugen gainetik berau okupatzeko. Eraldaketa guztiak ezinezkoak irudikatuz sortzen dira. Litezkeen gauzarik ederrenak ezinezkoak dira okupatzen diren arte.